ekonomia eta ogasun informazio batzordean ikusi ziren, eta prozedura azalduko dut eta lehenengo 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11. eta 11. puntuetarako balio du. Eta hau da. Estos asuntos se trataron en la Comisión Informativa de Economía de la Gente y voy a explicar el procedimiento que valdrá para los puntos siguientes, el 5, 6, 7, 8, 9, 10 y 11. Ordenantzaren aldaketa behin oso onartu behar izango dugu. Ondoren akordio hau udaletxeko itaula jarriko da, 30 eguneko epean eta Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarri beharko da. Halaber, iragarki hau Bizkaian gehien irakurtzen den egunkarietako baten argitaratu beharko da, epe horretan erreklamaziorik ez badago, akordio hau behin betikoa bihurtuko da eta alegazioak aurkezten badira osoko da martxa izango da ebatzilean izango duena. La modificación de la ordenanza se tiene que aprobar provisionalmente. Después se publicará un anuncio en el talón de edictos por plazo de 30 días y se remitirá al Boletín Oficial de Vizcaya. Asimismo, se enviará un anuncio a un diario de los de mayor circulación. Si en el periodo de 30 días no hay reclamaciones o alegaciones, este acuerdo será definitivo y si las hay, el Pleno deberá ser quien las resuelva. Eta, bueno, emendakin PP talde politikoak emendakin batzuk aurkeztu du. Eta... Printzipioz 15 emendakin aurkeztu zituen, Partido Popular alderdiak, esatez baita ere, esperientzia bera aurkeztu baino lehen izan zan, eta orain azkenengo momentuan, ez dakit, zerbait komentatu digute dantza atzera botako dituela, ez dakit horretik ere emendakinak mantentzen dituzun, berta? No, las enmiendas las voy a retirar por una razón y es, en ningún momento el equipo de gobierno tuvo ningún interés en ponerse en contacto con el Partido Popular para debatir estas enmiendas. Entonces me parece una pantomima traerlas ahora mismo aquí al Pleno y considero que mejor retirarlas. Si me permiten, sí que me gustaría hacer un argumentario con el motivo de mi voto en contra de todos los actos. Bueno, printzipioz hori ez dakit azkera oraintxe bertan ez dugu egingo, hori geroxeago egingo dugu, orain ez da eztabaidatzea atala, mundu guzti hauen eztabaidatzea atala. Gobernu taldearekin esaten ari zarenaren inguruan ja pizkatxo bat naskatuta gaude, zurekin izan ditugun eta talde guztiek adostu egin genuen kronograma bat guzti honetaz hitz egiteko eta aurrekontuak eta tasak eta zergak adosteko momenturen bat, etorri zinen eta gu lehenengo eta behin emendakin guzti hauen inguruko informazioaz komunikabideen bitartez enteratu ginen, hori esan beharrekoa da, berta, ezinen gu gana zuzendu, eta ondoren emendakin guztiak aurkeztu zenituen guk gure proposamena komisioan aurkeztu baino lehen. Ez dakit zertan oinarrituta egin zenituen emendakin guzti hauek. Zurekin kontaktuan jarri ez garela, jarri gara zurekin kontaktuan, gainontzeko beste alderdi guztiekin kontaktuan jarri garen moduan. Eta errepikatu egiten dut beste behin ere, gure zure informazioa guk komunikabideen bitartez ezagutu izan dugu. Beraz, esaten duzun guztia gaitzetzi egingo duke, ez dut uste inolako balorerik eta ez dut uste benetan realitate batean oinarritua dagoenik. Eta ja, nahikoa da, zentzu honetan, eta kritika hauek jaizotzeaz, ja, pizkatxo bat naskatuta gaude. No puedo contestar? Badinotzut oraintz ez dela eztabaidatzea atala. Oraintz bertan, hurrengo puntua ordenantza saltzen joango gara, eztabaidatzea atala egongo da, eztabaidatzea atal horretan bakoitzak esango du ikusten duena tasa eta zergen inguruan, eta momentu hori izango da eztabaidatzekoa, ez da hauxe. Efectivamente para debatir, pero a mí se me han hecho unas acusaciones que no tienen nada que ver con lo que se vaya a debatir. Ez, berta, ez zaizu ez eta Guk egin duguna bakarrik izan da, erantzun egin dizugu, zuk behin eta berriz errepikatzen ari zaren
zerbaiten. Hori bakarrik eman diogu erantzuna. Etengabe esaten ari zara, gu zurekin kontaktuan ez gaudela. Eta hori, barkatu, baina ez da egia. Zurekin kontaktuak izan ditugu une oro gainontzeko alderdiekin moduan. Eta oraingoan ere berdina esaten ari zara? Eta ez. Gainera, oraingo honetan, frogak ditugu, azkenean denon artean adostutako kronograma bat daukagun mai gainean aurrekontuak eta tasak onartzeko, eta zuk ere hori onartu egin zenuen batzar batean bestela beste guztion aurrean esaizu. Hori horrela ez dela izan. Eta horrekin ados zeunden beste guztiak bezala. Orduan, ez dakit testiguak ditugu guzti horren inguruan. Beraz, zurekin kontaktuak egon ez direla, ez. Eta zure emendakinetaz informazioa jaso dugu, errepikatu egiten dut beste gain ere, komunikabideen bitartez. Legitimoa da, baina mesedez, orain ez eizu esan gobernu taldea zurekin kontaktuan jarri ez denik. Como ya conocéis a través de los medios de comunicación, no lo voy a repetir, volveré a los medios de comunicación a decir lo que tenga que decir, porque por lo que veo el equipo de gobierno está muy molesto porque no consigue convencerme de que vote sí en... Entonces eso ya le consejero quiere hablar conmigo. Prefiere hacer reuniones con quien pueda convencer. Pues muy bien, continúen así. Ez, eta behin ere, zara geratuko horrekin, behin ere dinot, azkenean batzarrak egin ditugu alderdi guztiak batera egonda. Danak egon gara mai baten inguruan eta danak adostu dugu hori. Entzun nahi baduzu, entzun, ez baduzu nahi entzun, ez entzun, baina hori horrela da. Hori horrela da berda. Eta horrela egin izan dugu eta dano gaude testu. Baina hori horretan ez nahi zartuko. Horrein bosgarren puntua. Bosgarren puntua, ondasun higiezinen gaineko zerga araupetu duen zerga ordenantzaren onarpena balegokio, aprobación que procede de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre bienes inmuebles. Arratsalde guztioi, ez badago arazorik gustatuko litzaidake zerri inguruko azalpen amankomun bat ematea, eta gero eta zeri buruzko beste azalpena. Orduan, oraingo azalpenean emango nuke bai 5, 6, 7, 8 eta 9 puntuen gaineko azalpena. Zerrei buruzko azalpena. Ez badago inolako arazorik idazkaritzatik eta beste taldetatik. Eske pizka bat blokeka, azkenean zentsua blokeka daukatelako gure iritziz. Orain dela 2 urte gai honi buruzko gure lehenengo gobernu proposamena plazaratu genuen. Helburu nagusitik genituen garai hartan eta gaur ere hauek ditugu. Batetik justizia soziala eta bestetik zerbitzu publikoen bermea. Guretzat, oinarrizkoa da udal zergen bidez progresibitatea dela medio justizia sozialean aurrera egitea. Eta bide horretan dihardugu legegintzaldiaren hasiera. Bidea ez da erraza, baina argi dugu bidea zuzena dela. Gehiago duenak benetan gehiago ordaintzea. Aberastasunaren birbanatzean sakontzea. Eta honetarako eskura ditugun baliabideak eraldatzea. Gaur hona ekartzen ditugun zerga tasa eta presio publiko buruzko proposamenak azken hilabetean talde ezberdinekin izandako lan bileren ondorio dira. Lan bilera hori nik eskerrak ematen dizkiet garpenei eta egindako lanari amankomuneko lan hori. Gobernu taldetik proposamen ezberdinak jarri genituen mahai gainean aipatutako helburu nagusiak beti ere ikuspuntuan izanik. Moldaketa ezberdinak egin ziren alderdi ezberdinen proposamenak kontutan hartuz. Zergei tasei edota presio publikoei dagokionean ezin dugu ahaztu gizarte ereduari ere dabiltzala. Eta guretzat zerbitzu publiko onak bermatzen dituen zerga sistema da oinarrizkoa. Eta zerga sistema udal zergetan hasten da, naiz eta batzuek beti ahaztu pausua. Gaurkoan ekartzen ditugun zerga proposamenei buruz, oinarrian 1,5%ko gaurkotzean datzan. 1,4, esan dut 1,5, 1,4.
1,4an datza. Ondasun higiezin gaineko zergari dagokiola 1,4 hori aplikatzen zaio etxebizitza urbanoei eta aldiz landa etxebizitzetan ez da inolako gaurkotzerik aplikatzen eta beraz tasa izoztuta geratzen da. Ibilgailuaren kasuan 2012an hasitako bidea jarraituz, kotxe arruntenen zerga izoztua geratzen da. Hau da, 12 eta 13,89 zaldi fiskalen arteko kotxeei. Eta hortik gorako zaldi fiskalak dituzten kotxeak 3,5an igoko zaie zerga. Bestelako ibilgailuak 1,4ko eguneratzea proposatzen zaie. Jarduera ekonomikoen gaineko zergari dagokiola, lokalizazio indizea bakarrik gaurkotzen da 1,4an. Koefiziente orokorra izoztua geratzen delarik. Hiru-lurren balioaren gehikutzaren gaineko zergari dagokiola, plusbaliaren zerga esaten omen duguna egunero, balio minimo, erantzi daikio balio minimoari buruzko tipoa 1,4an eguneratzen da eta beste guztia izoztua edo aldatu gabe geratuko litzateke. Eta instalazio, eraikuntza eta obren gaineko zergari dagokiola, tasak berak ez du inolako aldaketarik, ez dago inolako aldaketarik proposatzen, bakarrik testuaren moldaketa bat proposatzen da norma foralaren egokitzapen bat egiteko. Eta hori izango litzateke nire azalpena zergeri dagokio. Bueno, eztabaidatzen da honetan, ez dakit bertan zerbait daukasun esateko. Berta? Ez? Teresa? La cuestión de las finanzas de este ayuntamiento debe tratarse con la máxima seriedad y alejando de nuestro discurso cualquier atisbo de demagogia ramplona. En este sentido, este grupo municipal, a la propuesta que hizo el gobierno nuestro secretario del gobierno de este ayuntamiento, formulamos nuestras aportaciones, hicimos nuestras observaciones. En muchos casos han sido admitidas y han sido asumidas, en otros casos hemos llegado a un consenso y en este sentido votaremos a favor en todas las ordenanzas. Dicho esto, siempre hay que tratar estos temas con mucha seriedad y como he dicho, alejando cualquier atisbo de demagogia ramplona. Siempre, y aún más en estos momentos de profundísima crisis económica, se hace preciso tratar estas cuestiones de una manera escrupulosa, complementando la austeridad que debe eliminar todo lo que sea superfluo y la suficiencia que posibilite el desarrollo de políticas públicas que los ciudadanos necesitan. Todo lo que este ayuntamiento decida hacer, aquello que deba constituir la plasmación económica del interés general, debe estar adecuada y suficientemente financiado, siendo este un deber absolutamente imperativo. Solo una pesadilla neoliberal y conservadora, por más de moda que esté al calor de la fobia reinante contra la política y todo lo que ella representa, el ciudadano y la administración están en guerra. A nuestro entender, muy al contrario, la administración ha de ser un servidor que atienda con efectividad los intereses generales que el sistema político decida en cada ocasión y que lo hace con sujeción a la legalidad, de una manera eficiente, es decir, eficaz en el cumplimiento de sus objetivos y económica, es decir, austera. Eso es lo que nos exige nuestra Constitución. Y para llegar a estos necesarios recursos es para lo que existe el sistema fiscal. Sobre lo idóneo y erróneo de su diseño podríamos hacer correr ríos de tinta, pero este no es el momento. Lo que sí podemos afirmar con rotundidad es que todo lo que se pretenda hacer ha de ser pagado y que todo lo que no paguen los ciudadanos que reciben los servicios públicos en cada momento habrá de ser pagado por las generaciones venideras en forma de vencimientos de la deuda pública. No hay más. En un escenario económico como el que vivimos, la inflación, aunque no se considera excesiva, encarece día tras día los bienes y servicios públicos de la misma manera que encarece los privados.
Ajustar los ingresos públicos a esta misma tasa de inflación no es, por tanto, sino mantener los servicios que se hayan de prestar. No ajustar con arreglo al IPC puede ofrecer la cara amable pero falsa de una administración que no quiere contribuir a la carga económica de sus ciudadanos. Craso error. En la medida misma en que la administración no recaude, en esa misma medida dejará de prestar los servicios a esa misma ciudadanía. Si el sistema fiscal municipal resulta mínimamente progresivo y si los servicios que presta el Ayuntamiento de Sopelana tienen como beneficiarios principales, y nosotros creemos que así debe ser, a las personas más necesitadas por unas u otras razones, buscar el equilibrio fiscal entre ingresos y gastos públicos, recortando los impuestos, resulta regresivo y, a nuestro parecer, inaceptable. Tal vez otras personas de otras ideologías puedan defender otras cosas. Este grupo municipal no. Es más, cualquier planteamiento de crecimiento de tasas e impuestos municipales por debajo del IPC resulta de hecho una disminución de los ingresos presupuestarios y quien así lo pretenda debería traer a este pleno la correspondiente minoración del gasto, retratándose de este modo y explicando a los ciudadanos lo que sea que de verdad se les quiere quitar. Si se trata de limitar partidas superfluas, hagámoslo, pero de manera directa y transparente. Pero este es otro debate. Todo lo demás es hablar por hablar. Gracias. Daukagun informazioaren arabera, udaltzenen egoera ekonomikoa itxuraz behintzat nahiko ona da datorren urteari begira. Horregaitik, gure taldetik egiten den planteamendua, tasak eta zergak aldatzeko, ordenantzak aldatzeko momentuan, beti eduki dugu buruan, familiak ez zigortzea. Ez izatea familiak ordaindu behar dutena. Pagarle el pato ez egimana. Gainera, jakinda, edo aurre ikusita, udaletxean emongo dion udalkutxatik jasoko den diru sarrera handituko direla modu importante batetan eta horrek bermatuko du datorren urteari begira, egoera apur bat lasaitasun handiagorekin edo aurre ikusi ahal izango dela. Eta honetaz aparte, kontutan izan da ere, behargintzaren datuak esaten dutenaren arabera, udalerri honetako 1000 pertsona langabezian aurkitzen direla, guzti hori ikusita gure planteamendua, guk aztertutako planteamendua, beti eduki dau familiak buruan. Beti pentsatu izan dugu, ez ditugula familiak zigortu behar. Horregaitik, gure taldetik, udaleko gobernu taldeari proposatuko dizkion, batez ere bi tasen kasuan hurrengoa. Alde batetik, ibia dalaka, gure proposamena izan zen mantentzea, ez igotzea, ez gertatzea egoerari, izozketa. Leirek esan duen bezala, urbano taldeko etxe bizitzen kasuan, besteak izozketa daudelako. Eta beste alde batetik, ibilgailuen zergaren kasuan, gure proposamena zen bat, bi eta hiru taldeetan, edo tramoetan hori esan da, izozketa emotea. Tramo hauetan, sartzen dira kotxeko buru gehiena, Sopelako kotxeko buru guztietatik gehiena sartuta hiru tramo hauetan, gehiena bere bai hirugarren tramo horretan, eta 4, 5 eta 6 tramo horietan gure proposamena zen zerga igotze bat, baina zuek aurkeztutakoa baino motelago. Beraz, lehen hasiera batean esan dudan bezala, gure irizpidea beti familien bat pentsatzen izan da. Beraz, puntos punto botatzen dugunean,
aurkeztuko dugu gure postura, baina konkretuki bi hauetan ezezko bozka emango dugu. Ya podéis disculpar que tosa tan a menudo, pero tengo la garganta un poco tocada. Bien, respecto a la posición del Partido Socialista, no tengo más que decir que estamos de acuerdo. Creo que es de sobra conocido la posición de Euskal Herria Bildu también en torno al tema de política fiscal, y en el caso de esta portavoz creo que lo hemos explicado en diferentes ocasiones en esta sala. Nosotros abogamos por una política fiscal que vaya en la senda de la progresividad, que vaya en la senda de lograr mayor justicia social, y evidentemente en esos temas nosotros no vamos a entrar nunca en la demagogia. Porque es muy fácil decir que el dinero que tiene que estar en el bolsillo del de frente, pero como hoy he oído a un compañero y tenía toda la razón, igual la solución no es bajar los impuestos, sino subir los sueldos. Y entonces tendremos más impuestos y más dinero en los bolsillos todos. El que tenga que oírlo, lo oirá y que lo aplique. En relación a PNV-ren jarrerari dagokiola, bost, sei aldiz azalarazi diguzu zuen ikuspuntuan beti familiak egon direla. Nik ez dute hori dudan jarriko inola eserez, baina gure ikuspuntuan beti daude familiak. Beti daude ez familiak, baizik ez operan bizi den edo nor. Familia izan, banakakoa izan, bikotea izan edo denodelakoa. Guk argi daukagu pertsonak daudela gure politikaren zentuan, eta horregatik egiten dugun politika. Pesek azaltutako jarrera nik ez dut errepikatuko, entzundakoa entzunda dago, eta bakoitzak jakingo du non jarri dezake bere burua politika fiskalari dagokiola. Baina udaletxe honek edo udal honek daukan betebeharra herri honekin da. Eta udaletxe honek daukan betebeharra da jendeari, herritarrei, udal zerbitzuak direnak ondo eta hobeto asetzea. Eta hori da gure egitasmoa udaletxe honetan. Eta horregaitik egiten dugu proposamen hau zergei dagokiola. Hori asetu behar delako batetik, eta nire lehenengo interbentzioan esan dudan moduan, ez bakarrik horregatik, baizik eta zergetan progresibitate bat jarri behar dugulako, zergen bidez aberastasunaren birbanaketa bat moldatu behar dugulako, eta gehiago duenak benetan gehiago ordaindu behar duelako. Eta maxima hori udal zergetatik hasi behar delako. Udal zergak direlako herritarrengan gertuen dauden zergak. Eta zenbatekoak ez dira batzuentzat handiak izango, beste batzuentzat bai, bakoitzaren egoeraren arabera izango da hori. Baina hemen hasten da progresibitatearen aldeko autua. Udal zergetatik hasita. Mila esker. Hau esan dela bozkatze, ez dakit beste zerbait dagoen. Bozkatu ingo dugu, bosgarren puntutik hasiko gara. Bosgarren puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gaia onartzen da. Seigarren puntua, gaia, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga arrazatzen duen zerga ordenantzaren onarpena balegokio. Aprobación si procede de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica. Printzipioz bozkatzera joko dugu. Beraz, seigarren puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gaia onartzen da.
Zazpigarren puntua gaia jarduera ekonomikoaren gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren onarpena hala balegokio. Aprobación si procede de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre actividades económicas. Puntu honen, beraz, zazpigarren puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, Beraz, gaia onartzen da, por lo tanto, este asunto queda aprobado. Bigarren puntua, hiri-lurren balioaren gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren onarpena hala balegokio. Aprobación si procede de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre el incremento del valor de los terrenos de naturaleza urbana. Zortzigarren puntuaren aldeko bozkak, kontrako bozkak, Por lo tanto, este asunto queda aprobado, beraz gaia onartzen da. Puntua, gaia instalazio, eraikuntza eta obren gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren onarpena hala balegokio. Aprobación si procede de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre construcciones, instalaciones y obras. zerren inguruan azkenengo puntua, bederatzigarren puntuaren aldeko bozka, kontrako bozka, Por lo tanto, este asunto queda aprobado, beraz gaia onartzen da.